EH Bildutik baiestatu egiten dugu, bai, xauketa eta despilfarroak badutela Bizkaian izen propio bat. Ta izen hori da PNV. Eta xauketak txarrena daukana da faktura bat. Faktura oso oso garestia ordaintzen ari garena bizkaitar guztion artean, herrialde hau denean pobrezia tasarik handiena eta langabezia tasarik handiena daukana. Unai Rementerian berbak, eroitzak, ez digute balio. Egia da, esaten du, ba, bueno, orain infrastrukturak itxaron behar dute, eurek egin dute. Eta egia da, zorpetu gaitzuela 2.200.000.000 €. Eta guk esaten duguna da, ez bakarrik itxaron, hemen egin beharko dana da olako infrastrukturak eta baztertu. Honen eragik eta honek egitearen hori aukera hori baztertu. Zazken finean, gure interesak, interes sozialak, ero behar izanak bermatu behar dira lehen bai lehen. Eta baitz esaten duguna da, Euskal Herria Bildutik, gure lehentasuna direla enplegua bera, ehun produktiboa bera mantentzea eta horren alde apostu egitea, eta zelan ez, inbertsio soziala. Inbertsio soziala, ze krisis garaian gaude, eta herritarrak hori eskatzen dute lehen bai lehen egitea.